Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz baigina den guarnai. Eztabaida prozesu luzea eta gero, gazte konprometituok, Ego Euskal Herri mailako gazte antolakunde baten beharra ikusi genuen. Hori dela eta, martxoan, Ernai gazte antolakundea sortu genuen. Gaur egun, Euskal Herria, Espainiar eta Frantziar estatuen kateen menpe dago. Herri gisa gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea ukatzen digute. Indar errepresiboez baliatuz beren legeak inposatu nahi dizkigutelarik. Baina egoera aldatzea gure esku dago. Piztu herriaren indarra! Klase bezala ere, zapalduta gaude. Ezin gara gutxiengo burges baten menpe egon. Beraiek sortutako krisia ordainarazi nahi digute. Honen aurrean, klase batasuna eta borroka besterik ez zaizkigu gelditzen. Kapitalismoa suntsitu. Piztu herriaren indarra. Ez dugu gizarte aske eta parekirik lortuko buru eta gorputz azkerik gabe. Patriarkatuak bere muga atzerakoiak eta ustezko morala ezarri nahi dizkigute. Emakume hori berezi. Ezin dugu onartu gure gorputzak eta jarrerak heteronormaltasunetik epaitu eta kontrolatzea. Ez gara apaingarriak, ez okela fabrikak, ez da inoren neskameak. Ez gara perfektuak, ez da nahi ere. Patriarkatua zuntzitu. Piztu herriaren indarra! Egoerari aurre egiteko, borrokarako prestatzea da aukera bakarra. Auzoz auzo batu, taldeak eratu, haserre antolatu. Bakoitzaren ahalmenetik indar kolektiboa sortu. Norberaren baitan pizten baita iraultzaren sua, baina borroka kolektiboki antolatzean hartzen du suak indarra. Piztu herriaren indarra.